eta taldeko saria banatuko ditugu. Laugarren saria, Zubizar ikastola taldea. Saria estivalizazioan emango dira. Taldeka hirugarren saria, Arrankudiagoko talde txikia. Saria txokin aparatzen. Taldeka bigarren saria, Ugauko talde txikia. Eta taldeka txapeldunak, Gandasegi eskola. Saria Ana Margarietak emango dira. Zuen zuzendaria nori izan da. Bakepak dauka kreazio hoberenaren saria. Eta saria ematen Igone Peloko.